Hori da, eskuinaldea eta ezkerraldea lotuko duen zubi barriaren atzean dagoena, aliron atzean dagoena. Ilusioa dago, pertsonak daude eta Eusko Alderdi Jeltzalea dago. Ilusioa dago, eredu bat dagoelako eta hautagai batzuk daudelako beren herriarentzat onena nahi dutenak. Hori da gure eredua, Eusko Alderdi Jeltzalearen eredua. Ilusioa beti, beti eta proiektuak eta pertsonak eta alderdia. Eta hori dana, hori dana igandean bozkatuko da. Ilusioa ala etxipena, etorkizuna ala iragana, proiektuak ala gatazka, egia ala gezurrak, Eusko Alderdi Jeltzalea ala beste guztiak, eta zubiak aliron bezalakoa ala trenintxerak, proiektuak ala pankartak, bai ala ez, bai ala ez, eta horregatik boto ematera joan behar da. Ez delako gauza bera gobernuan bat edo bestea egotea. Dena ez da berdin, dena ez da berdin, bai ala ez, proiektuak ala pankartak. Aurrera egin edo gatazka.